Berriro kalera atera gara. Maravillas gaztetxearen ustutzea zein Nafar gobernuaren eskutik pairatutako eraso guztiak irmoki salatzeko. Estatuak eskuragai uzten dion errepresioaz baliatuz, elkartasunez, gogoz eta esfortzuz, Maravillas proiektua suntxitu nahi izan du, auzoa hiru egunetan zehar militarizatuz. Gainera, geroa bai, auzo, bizi, duin eta antolatu baten hitzari jaramonik egin gabe, unzu makro hostelaren proiektua aurrera dijoala argi utzi du, gentrifikazioan oinarritutako auzo bat helburu duelarik. Merkantilizazio zein espekulazioaren bidetik gure auzoa ustiatu eta sometitu dute, beti haien interesei jarraituz. Pisu turistikoen igoerek zein tabernaz beteriko kaleek ez dute inolaz ere auzokideon nahiei erantzuten, batera ezinak diren, bizi, ereduak eraiki nahi ditugu. Alderdi politikoek auzotik eta auzoarentzat eraikitako proiektu guztiak garaitzearen helburuarekin legediaren izenean jokatzen dute, errepresio arma bakarra dutelari. Guk, ordea, argi dugu kaleetan emanen dugula aldaketa bakarra, antolatuz eta gure kontrako eraso guztiak salatuz. Gentrifikazioaren aurrean ez dugu inolaz ere atzera pausorik emango. Hau guztiagatik, larun batean arratsaldeko bostetan, udaletxe plazatik, irtengo den manifestaziorako deialdia luzatu nahi dizuegu, bai eta gure urrengo deialdietara batu zaitezten. Borrokan jarraituko dugu gurea dena berreskuratzeko. Mundu berri bat daramagu gure bihotzetan. Maravillas herriarentzat!